guztioi, hemen txegaude Tolosako inauteriak 2015ko plataforma berri honetan, eta ikusten duzuen bezala giroa berotzen dagoeneko. Inigo Asensio, eguerdion edo egunon esango dugu, ez? Hortxe, egunon, ez? Justu kafe hartuta gabiltzan ontzako, egunon. Bueno, ongitorri guztioi, Tolosako inauteriak 2015 plataforma honetan dagoeneko, pres gara datozen egunetan, gaur hasi eta aste arte edo asteazkenera arte iraungo dituen inauterioetan gertatuko diren guztiak kontatu ahal izateko. Baina horrez gain ere badugu jendeak gurekin batera lan egiteko eta bere irudiak, bere festa kontatzeko aukera. Halaxe da, oso erresa dagoeneko zutako askok egiten duzue eta hasi zarete gaur goizean, traola, erabili behar duzuen traola horrekin, batekin dezakezu gurekin sare sozialetan. Zein da Tolosako inauteriak traola erabiliz, gurekin bat egin dezakezu, sare sozialetan, Inigo oso erresa da, dagoeneko gu hasi gara, sare sozialetara gure komentarioak, iritziak, argazkiak nahi duzuen guztia, ekin gainera esan behar dugu, garrantzitsua, horixe da gure... Hala da, gure berezitasun hori ez, Tolosako inauteriak izen propioa denez, eta giro edo zentzu herriko hori emateko intentzioarekin, Tolosako inauteriak einez, askotan esan den bestela, eta bestelako legei heldu gabe. Beraz, Tolosako inauteriak einerekin erabiliko du. Dagoeneko jendea dabil hortxe, udaletxeko plazan, eta nik usten dut guztiek izan zanpela mugurra esan, beraz, hori da, beraz, zue guztiak ikusle entzule zareten horiek protagonista, gurekin batera hariko zaretenak hain zuzen ere kontakizun hauetan, eta eskertuko dugu, baina gaur protagonistan erea, nahi gabi izan da ere, ostegun gizena aipatzerakoan Tolosan Kabia Alai elkartearen izena datorkigu, eta badugu beraien inguruan asko kontatzeko gaur, baina iruditzen bera imazaizu, nik euren elkartera joan, eta azken minutoetako prestakontak nola doazen kontatzera alde egingo dut. Primeran iruditzet, Inigo oztu gabe, bai? Kalean hotz egiten dut, Fresko dabil kalean eta baita hemen ere, ara eta guztiz ere, bitartean ere, ondo aderitzuzu kaldereroak joan den larun batean ospatu ziren, agian kontakizun hori ere gurera ekartzea elegoke gaizki. Ez gainera batzuntzako, orduan txasen dira kaldereroak, beraz ikusitzago nola joan ziren. Ordia txikitikan ateatzen geha, honera etortzen geha, da dantzariekin ebi kanta egiten ditugu, gero kantariarekin ere, beste kanta bare bat egiten dugu, oain ja jungo geha zer gauzitik korreo kalera, eta hemendikan biti orduta hola, maituko dugu, jotzen, egongo geha jotzen, egungarriar kantak, Tolosako kantak eta denetatik. Elkartu geha, musika eskolako, talde, osoka taldea, flautak, perkusioko batzuk ere datoz, gero akordeolarik noski, gero dantzariak eta koro bat oain sortu zala, oain dela 3. urteak gauten izango da. Jaiotzez Hungarian jaio ginen, baina Tolosa etorri ginen eta hemen gelditu eta hemen, bai. Kaldereroak, orain dela urte askoan etorritakoak dira Tolosara, eta pixkat inauteriei hasiera emateko etorri ziren urte batean, eta asmo horrekin egiten dugu, eta pixkat inauteri kutsu hori eta gogo hori indartzeko Tolosarrei. Dauzkagu, nago erregina eta bi damak daude, eta gero aparte daukagu gure asmatzailea, edo adibinadora deitzen den hori, eta bolarekin dijoa pixkat asmatzen zer gertatuko dan, eta nik ere nire diskursoan ere esan dut, aurten ere
alkatetzara eta aurkeztuko garela, eta beak jungo dela esaten ze gauza gertatu daitezken gertatu baino lehenago. Orduan, esan digunez, inauteri oso onak edukiko ditugu aurten, eguraldi bikaina eta denak oso ondo pasako. Bueno, konpartxan, ikusten gaituzuenak normalen izango gea 6 o 7 ola ikusten dianak, baina gero ingurun eta lanean eta prestatzen eta pila bat. Azkenean koro bat daukagu ebai, gurekin ateratzen dianak, dauzkagu dantzariak, eta hori azkenen jende pila bada, eta azkenen denon artean eramaten da. Azkenean guri ikusten zaigu horre xeritagoa zelako, baina guk azkenen horre xeritagoaz kaso egiten, eta beste guztiak, musiko guztiak ere lan handia egiten dute. Solana kaletik angoaz barrena, eta Korreo kalen ebai ibiliko gea, kale nagusin ebai iloko gea, eta orain ja, nahi tokatzen zaiten aia lasai eserita jutea, eta eramaten diaten lekua. Kaso pixkatin, eta listo. Amaikat erdiak puntxu-puntxuan dira, oraintxe bertan, eta ikustezak ezen bezalaxe, plaza betetzen ari da, oso minutu gutxi txupinazorako. Bueno, haze nolako giroa larun batean, kaldererotan, Ibai, Igor, giro bikaina larun batean, zuek horregon altzinaten kaldererotan. Bueno, nik ezin izan duen, hankan min pixka hartu nuen eta ezin izan duen atea, baina giroa bai. Nik uste kaldereroak de baita jendeak gogoz etxe egiten duen festa. Kaldereroak dira inauterien aurrekari. Eta zentzu hortan uste jendeak gogoz hartzen ditula inauteriak, o kaldereroak barkatu, lehenengo trapu zarroiek jarri eta ikusi besteik etzen ze giroa zeon. Bueno, aurkeztuko dizkizuete, Ibai Iriarte Tolosako alkatea eta Igor Ezenarro kultura eta festa zinegotzia ongi etorri, eta mila eskerrek gaur hemen egoteagatik. Kontatu Igor, zu kalderero zalea zara ere? Bueno, ez gehiegi, baino egia esan kalen izan, nola ez, eta bai, Ibaiek esan duen bezala, pixkaten kaldererok azkenen, inauteri bat oztela aurkezten digute, aurkezpena da, azkenen inauterin pixkat aurrera eta hori nabaritzeak kaletan, giroa eta lehen txaranga doinuak eta pixkat lotuta dipozte. Bai. Bueno, eta giroa berotzen ari da, ze oso minutu gutxi geratzen dira txupinazorako, txupinazo ofizialerako esan behar dugu. Nolakoa da ostegun bizena zuentzat? Zuek nola bizi duzu ostegun bizena? Agian gazte garaietan hobeto ez da, Ibai. Ez pentsa, Ez pentsa, nahi osteguna izugarri guztia ez zait. Iruditzen zait dela egun bat, jende guztia izugarrizko predisposizioa egin dagoela ondo pasatzeko eta festarako. Dezako berezia da ostegun bizena. Gaztetan, gazte geha, ere. Orduan ze esango dizut, nik oso ondo pasatzen dut ostegun bizena. Gazte garaiak esan nahi, no? Agian oain hobeto, ezakit hobeto, baina desberdin, baina oso gustora. Iruditzen zait egun bikaina dela, kalian egoteko, lagun arten egoteko, eta netzako importantena hori da, denak egoten geha alako jarrera positibo batekin festari usteko, ez? Eta egun oso politia da. Igor, nahi txoritxo batek esan dit, nik zintxudan ezagutzen gaur arte, baina inauteri zale amurratu bat zehar. Zeinek esan dizu, gustaz ezki. Asko baina, bai, egia esan inauteri zalea naiz bai, ala da, egia da. Eta nola bizizu ostegun gizena? Bueno, nik atzo hasi genuen guk. Guk atzo gainetik 25 urte egin genitun Biztalegre txarangan, guain dela 25 urte, 16-17 urte genituela, hasi ginen afaritxo batin, eta gau txarangakin, eta txupinazo botatzen genuen. Ezin genuen etxean guardi arte, eta ja bezperatik gazte ginen. Bai, beraia aipatu bezala, barkatu gero jarraituko dugu komentatzen olakoa den txupinazo alternatibo hori, baina lehendabizi atzo gaueko ikusiko dugu. Ostegunen gaueko 12etan esan dezakegu txupinazo alternatiboa urte asko dagoeneko ospatzen, eta hauxe atzokoa, ikus dezagun.
aukeratu. Orduan, aukeratze dugu alternatiboa, zatik, 12takoa utzi bertzaile gazte. Nik uste azken 13 edo hola. Eta igual dio oso txarrakin bai, guain dela pare bat urte elurra intzun eta lehen urtean kristonebik eta gaur nahiko guztua gabiltza. Diferentzia handiak geozta gehiago, gazte gehiago eta jende askoz gehiago da etortzen. Giroa beti oso ona, nahiko ona. Bakarrik eta bernak nola prestatzeko biharko itxitietuen, normalki oteia 2 edo 3 orduan jendea azkarrago erretiratzea. Lehen egotezan kriston parranda. Aurreko urteak gogorrak izan ziren, batzuetan polizian atzetik korrikara ibili izan ginen, baina babesleku batzu bilatu genituen sozial batzutan da beste, eta gero poliki jendeak onartu ginen, eta holaxe gabiltza, hasieran gutxi batzu ginen, eta orain mordo bat, gu gara jende bat, 70 hamarkadakoa gutxi gora bera, batzu lehenago, beste batzuk geroago, eta guretzako Tolosaren erdigunea izan da beti triangulua. Garai baten igual izango zen udaletxe plaza, baina gaur egun nik uste Tolosako erdigunea triangulua dela orduan. Horregatik pixkat trianguluan botatzeko joera hori. Ez, azten dira ostegunean, gaueko 12etan. Ofiziala eguardiko 12etan, baina gutzako gaueko 12etan orain dela 25 urtetik aurrea. Ostegun gizen botatzen duten txupinazoa ezberdina da, umek daude, ezberdina. Atzo afaltzen genuen bitartean pixka atzea botatzen genuen begira da, eta egia esan guain dela 25 urte atantzen ginen gu, eta punto. Osea, inorek zeon. Eta bakarren bat etortza aldi mazan, zan udaltzainak, gortzainak, esan ez agertze gebiltzan. Eta egia esan hasi ginen esaten genula, lortuko genula, ostegun gizen eguardin hasi beharren inauterik, bezperan azteak. Ez dut lortu, baina egia esan... Ez zazta gaizki, Ze pixkanaka. Egia esan, jendea juntatzea, atzore triangulon, jende asko zeon. Azkenen, jendea, bat indu txupinazorrekin eta lehenengo ostegun gizeneko abestia entzun eta salto batzukin, eta ondo dau. Iritsiko eta gara egunen baten inauterien txupinazo ofiziala asteazken gauean ematea? Nik uste... Oita bialaiko galdetu beharko zaila erprest dauden konpartitzeko. Imaginatzen egun bat gehiago, inauteritako egun bat gehiago, aguantatzeko algenue, Azkenen inauteriare izan behar du pixka behan nahi duna, herriak nahi duna. Orduan, gu hasi genuna, beste batzuk segiko hobez, eta ikusikoa. Ikusiko dugu. Igor eta Ibai, mila eskerremen izateagatik, pakean utziko zaituztegu, zeia txupinazorako prestatzen joan behar duzu, eta bitartean kaleragoa, ze kalean izugarrizko giroa dago, Inigo Asensio kalean dabil, zuzenean, ze giro, Inigo? Hala da bai, Nerea. Barruan ez, elkartearen atarian bildu gara gaur, eta dagoeneko, udaletxerako martxa hartzeko prest dira. Ez dakit nondik hasi, gaur herriko gizonek garrantzitsuena nire ezkerretara eta neskarik ederrena nire eskubitara. Eskarik asko. Ainhoa Onsalo, egunon. Egunon, bai, egunon. Dagoeneko guztia prest ikusten dira. Bai, guztia daukagu prest. Gazteenaren sortea ere, bai. Baita ere, joan den urtean estreinekoz, aurten bigarren aldiz, nolakoa izan zen esperientzia hori eta zer espero duzu gaurko egunaz? Oso ondo izan, oso esperientzia ona izan zen, da, espero dugu errepikatzea, eta berriro ere, ostegun gizena era berezio baten ospatzea. Dagoeneko prestarete arantzu joteko, beraz, naiz gehiegi luzatuko, Patxi Amiano izango da Tolosako herrian urte gehien alkate gisa egon den gizona. Alkate gisa, konzejal gisa, eta behintzat euskeraz irakirri duena gehiena. Gaur zure eguna da, edo zuen eguna da, Patxi, nola bizi du horrelako egun garrantzitsu bat Patxi Amiano?
Ni beste guzti horiekin batea oso pozik eta arduratsua saiatzen naiz izaten eta ardura handia dugu azkenean elkartekok. Eguerdiko 12etan ardura handia. Orduak aurrera joan ala ardura hori agian axola gabetzen joaten da edo tinko mantentzen da bere paperean. Hor, dardarka azten naiz, ordura aurrea egiten duen ala. Bueno, Patxi, zure lankideak, zure taldekideak badoaz, utzi egingo zaituztegu, Ainhoa Patxi gozatu gorko eguna eta gora inauteriak. Hoi da, eskarrik asko. Gerarte. Bueno, nerea ikusten duzu badoaz beraiek udaletxeruntz eta zuek ere segituan izango dituzue beraiekan eta ni ere segituan nuaruntza. Ikusi duzu giro bikaina eta ez dakite plaza ikusteko aukera duzue, baina plazan ere pixkanaka jendea hurbiltzen ari da. Oraintxe bertan une honetan 11:41 minutu dira, horrek esan nahi du txupinazorako oso gutxi geratzen dela eta dagoeneko jendea hurbiltzen ari dela eta zenolako gogoa dugun ze ostegun gizena benetan egun garrantzitsua da Tolosarrentzat eta ingurukoentzat ere, dagoeneko jendea hurbiltzen, inauteriak hasteko desiatzen eta gogoratu nahi dizuet sare sozialetan ere zuen argazkiak, zuen komentarioak nondik zabiltzaten Tolosako ze puntutan zaudeten une honetan esan aldi guzue, nola oso errex zuen mugikorrak hartu eta egin beharreko gauza bakarra da, traola Tolosako inauteriak erabili eta modu horretan igo argazkiak, zuen iritziak, nahi duzuen guztia bideoak badituzu ere bideoak igo, gu ere dagoeneko hasi gara, beraz hortxe Twitterren, Facebooken eta Instagramen aurkituko gaituzue, dagoeneko jendea ari da bidaltzen bere komentarioak, adibidez Patriziak esaten digu ez dut sinisten ostegun gizena danik Tolosako inauteriak 2015, bueno, bai, hasi dira, ez dugu sinisten, baina dagoeneko hasi dira, txupinazo ofiziala naiz eta hemendik oso gutxira egon, hortxe ikus dezakezue jendea dagoeneko txilabakin, doktore asko, eta ostegun gizena hasi da, esan bezala, historia pixka bat ere jakin nahi dugu ostegun gizenari buruz, eta berehala jakingo dugu, ze gonbidatu gehiago ditugu, berehala hementxe izango ditugu gonbidatuak, eta Tolosak berezitasun asko ditu, Tolosan pertsonai ugari aurkitzen dira. Adibidez, eguraldi gizon partikularra dute Tolosan. Bazenekiten hori? Bueno, berehala ikusiko duzuen orden, baina noskikuk nor bidali dugu pertsonai horren bila? Gure eguraldi gizon ofiziala, Euskal Telebistako eguraldi gizona, nor da Urko Aristi ezagutzen duzu, ezta? Bueno, Urko Aristi bidali dugu gure eguraldi gizona Tolosako eguraldi gizon partikular horren bila. Bilatuko ote zuen? Bueno, ikuste ezagun, zertan ibili den. Inauteritako prestatuta? Bueno, eguraldi hona etxema baterako gehi ikustea. Oiga, ze eguraldi behar du hona inauteritako? Ona, hotza baino ona. Inauti, hotza eta lehorra. Bai. Hotza zer, barrukoak berotzeko? Uxe. Ona, claro. Temperatura eta? Bueno, hotza balin badago, baino ateri, osea, que especial. Mini eta Miki. Bai. Baiet, familia osoa. Martina? Bai, eta ze izango da, hola, berokikoa edo, mozorra ze hotza iten badu? Gorrito, bufanda, txapinak eta guzti. Dena. Ostutzeko beldurrik ez dago ez? Keba, ja ostu geha, ja. Horretik. Ni uste hotza ingola. Hotza ingola? Hotza ingola. Eta hoi ona o txarra? Txarra, izatea, bai, jendea etxen gelditzea, ez da inbeste atazen, eta hori, eta bueno. Egualdi bi esatea. Lainoa bi, bai. Uste da ona o txarra? Txarra, kanonetako. Bueno, hoi ikusita pentsatu, bikaina ingo dula. Hoi pentsatu nahi deu. Nik uste ona ingola. Ona ingola? Bai. Zein izan du? Ez dakit, urkoko zenek izan du, baina bat amateke. Eta eguraldi prebisioan nun begiratzen duzu, ETV-en, periodikoan? ETV-bin. ETV-bin begiratzen duzu? Ni beti horri. Esan digue kompetentzia eta zaigula bat Tolosan. Javier izeneko bat, zerbitzaria, mesonen, dana garengana juten bendien. Bai, ez zautzean. Mesongo, Javierro, haitu alduzuzu? Ez dut haitu horren ni beti ETV-ko bi. Hola, berdu. La Rubia. Hori, biltzen dut temporakin eta ilargiakin eta bastar guztien eraztu zen, Ez dakit ondo, baina... Entzuna da duzu? Bai. Eta, harren gane jendeak badula fedea? Bai, ustez baietz. Bueno, hombre, telebistakoa beti zagoa dekaz. Bueno. Nik uste behar hola ibiltzen dela, bateko interneta, telebista, tempora, frailea, arantzatzukoa... Orduan trampa ite, Bueno, behar esatek gustatzen zaiola pixkoat hori eta... Saiatzen dara dudikan gabe, eta klaro, inauteritan Toloseko jendeak egunaldia du, bueno, hori ez, a ber, zeingo digu, eta bueno, hori eukita,
Javierren gana juten dira. Konfiatu itzen du, ozakit. Bueno, area sartu eta bizkat agarra jo, baixo hori bat hartu eta bakik, ez? Betiko hori da guztia. Javier, nun da? Javier? Bai. Aklaratu behar deu kontu bat. Eunon? Oain elanda lan? Urte askotako, Poste naiz, baino etorri. Etxo ingo hueia pixkat eta... Esan digu Tolosan ja, guri inork ez digula kasu egiten eguraldiko ari. Danak Javierren gana etortzen dira galdetzea eta... Hainbeste asmatzaldu ba Javierrek, gui kompetentzia egiteko. Beti induden bezala, egualdi esaten iargi fasekin, da, bueno, kompetentzia batio ez, nasi. Horri, bidatzen duzu ilargi, hor da aldau klabea. Bai, bere zehara dauka. Goendan datorren aste hau dakarkina hilbera honekin, datorren emabitikin aurrea, horrek ematen du egualdi hotzetik iparmende badakarkila, eta izotzarea bai, horren egin du. Egunotan iguertzea aldezu jendeak gilo datorrela inauteri dian horrekin eta abertze guraldin behar duen inauteritan eta... Esan dekazan, baietz, aurreko lamatean kaleren egunea jendea urduri eta jakin nahian dabil zegoaldi dakarkin eta dago urduritasuna bekin dugu. Afizioa nundi datorkizua, Javier, zuri, eguraldi kontuna eta? Txikitatikan, beti gustatu zait, nik osa bere hartzea izan nuen, eta gero aldertikean gure familiko pilo hori, behagitza. Zabala familikoa daukazu? Bai, hori da. Ordu inauteritan jarriko gea, osteuna ostirala, larun batei gande astelena, seguraldi inauteritarako Javierrek ze aurrikuspen iten du? Esan dezaket, ilargi fase honekin dakarkina, da ipar ekialdeko mendebala haize horrekin, haize honetan oso naztun dakarkila. Osteguna egizena nik ematen dut ego puntua bai, ostirala osteguna zehozer euri pizkat ekarri dezake, baina oso gutxi. Ostilen iuntzaldea, emangaluke pizkat haize aldaketakin, biera ostutze horrekin elur maila goran 9.000 metroin gora elurra ikusetetela. Eta izotza puntuare asteak inauteritan bai. Eta oraintxe zuzenean Tolosa Kutxuna sariak ematen ari dira, hemen pleno aretoan, hortxe ikusetzak zuen irudi horietan, 2015ko Tolosa Kutxuna saria. Arratxaldeon, Javi, Izagirre, arratxaldeon, eguerdion, eske. Egia, eta ez da dila bukatu oraindik, oraindik hasi ez du egin ofizialki. Honekin hasten geha, goendik antxupino falta dela botatzea, baina bai. Bueno, Tolosa Kutxuna saria ikusi berri dugu, 2015koa, 5. saria, ematen den 5. da. Kontaidazu pixka bat saria hau ematera nola iritsi zinaten eta zergatik, Javi? Bueno, honekin ja Joakin ni ematen dion honekin, 5. urtea iten deula dela. Hori, duela 5 urte pentsatu gunen kabialai bezala pentsatu genuen nolabait eta garai bateko galdutatzeoan inauterizale hori galdutatzeola eta nolabait guk berreskuratu nahi gendun figura hori, zeren nolabait zenbait pertsona dauden Tolosakin lotuta eta Kanarekin lotuta, bereziki eta nolabait berezia direla ere. Tolosako inauterin alde lan berezia, lan asko egiten duten pertsona horiek, ez da, bilatzen saiatzen zeate? Lan ez dakit, lan beti nahiko orokorra gehatzen den, batez ere bere partizipazioa, bere implikazio pertsonala inauterite bertan, parte hartzen. 5 saritu, lehenengokoak San Bernardo, Eduardo Txokano, ere bai eman zitzaion, Txaranka Pokatripari, Kanu eta Guiu, eta aurten Joakin Izagirre. Aurten nola erabaki dezute pixka bat nori eman saria, ze okerrez duan agozok afari baten bueltan biltzen zate eta pixka bat hausnarketa horrazten da, ez da?
Bai, gutxi gora bera prozesu aldetikan iten duen berdin. Gutxi gora bera 3 hilabete lehenago biltzen gean zenbait proposamen egiteko gure artean, beti kabialei barrun. Egiten duen proposamenak, arrazutzen ditugu zergatik hori, geho labur-laburrean jartzen duen kabialei kide guztiak parte hartzeko, eta horretan erabakitzen duen. Bueno, datorren urtekoari begira ere laiztan hasi barko dezut ez da, pentsatetik ikarnabala bukatu bezain prontoi, hasiko zeteia pixka pentsatzen ez da? Beti. Hoi Tolosa maizu, beti bukatu bezain pronto, azten gea urrengo urteetan begira, eta pensatzen, bai. Bueno, gaur elegante ikusten zaitugu, pregoia hasteko oso gutxi geratzen da, egun garrantzitsua ez da gaur, Javi, nolakoa zuretzat ostegun bizten hau? Bueno, beti berezia da. Bakarrekan igual gogoratu behar dan, hau ezagutzen duen hau bezalaxe ez dela betidanik izan. Gu gara maun 30-31 urte, hola ateratzen, eta igual gogoratu behar dela duela hainbeste urte, ostegun gizen baten, etzela baizik pintxana txaranga bakarrik ateratzen kaletara. Eta, ez dakit, 40 pertsona bat bere atxean dantza egiten, eta orduan, hola ikusik, pentsatu genuen, posiblea zela ze giro, zerbait gehiago, karnabalak pixka luzatu hori eta beste giro bat montatzea. Eta hola pixkanaka, ostegun gizen hori, bihurtu zen gaur ezagutzen duen honetan. Lan asko egin zen duten, ez da? Garaia hauetan gaur dugun hori, ez da? Lortu alizateko, ez? Bai, horregatik ere, leheno aipatu deun, kabialei kutxun, Tolosa inauterizale kutxun, lehenengoari eman genion, San Bernardo eskutaldeari, zeren ostegun, astelenean, berdin gertatzen zen, inauteritan etzen ezer. Astelena ia utxi zeon. Gaur ezagutzen dugun astelen hori etzen existitzen, ez da? Ez. Eta ez da inbeste urte, 30 urte. Bai, ez da inbeste. Hombre, gila esan, gentozela beste garaietatik eta oitxurik etzea, nolabait erdi utxa zehola, erdi galduta zehola, eta orduan berreskuratu inda pixkanaka. Lehen hitz egin dugu txupinazo alternatiboari buruz, beste inauteritako egun bat nahiko zenukezuk, adibidez asteazken gauen asteak. Ez, uste neurri nahiko ondo daola, Azkenian goiz eta atzaldez eta gauez luze egiten dela, eta nekatzen zean nahiko. Begira, inauteriak asko aldatu dira, hor ikustitzazkegu plazako irudi batzuk. Gaur egungo gazteak, Goro Euskadiko txapelakin, buzoakin, nola ikusten dituzu? Txilabaren tradizioa agian pixka bat aldatzen ari da, edo zer? Nik ustet garai, eta txilaba badan, txilaba azken zinean mozorro xume bada, eta buzo batekin berdin. Nik ustet azkenian oitxurak hola bihurtzen diren gero, urten poderioz eta guain buzoa baldin badera, hora bihurtu dan. Ostegun gizenen gaztentzako buzoa dan. Azkenen inauteriak Tolosarrek eta gehien bat gazteek egiten duten, ez eta, gazteak dena gara, Javi? Apuntatzek ja, bai. Bai, ez da. Aizu, esango diguztu pixka bat zuen plangintza, gaurko plangintza zein izango dan, kabialai elkarteko kideekin pasako duzu gaurko egun guztia? Ze plan duzu, hemendik pregoia eman da gero, zer egingo duzu? Beti biltzen gean 10:00 noi 11:00 iteko, horri 11:00 ateratzen gea, ona etortzeko udalitxera. Behin ona ezkeo iten deun inauterizale kutxun, kabialeiena, jarraian iten deun txupinazo bota, eta ja festa ofiziala hasten da hemendik aurrean. Orduan, gure txaranga, inkansable txaranga, gurekin hainbeste urte, 28 urte darama gurekin ateratzen, egun honetan ere, eta ja azten gean kale-eskale ibiltzen, mendik Letxuga kalera, korreo, azkenian buelta bat ematen deon, ordu bat erdiat arte, gero Baskari ondon ateratzen gean berriz pasakaie zezen plazara, eta hola, gero buelta. Zer aukera dauden inauterietan, ez da? Bai, hau da bat, bakarrikan bat, eta hori da nik uste ona daken Tolosako inauteria horretarako.
aukera badaudela ezberdinak. Dudik gabe, edo nork bila dezake bere plan egokia Tolosan, egun hauetan, ez gaur bakarrik, ez? Luze dira karnabalak, esan dugu, asteartera arte oraindik egun asko geratzen dira, desiatzen, indarrak hartu behar dira, gainera Javi zerbait berezi egiten dizuzuk, indarrak hartzeko? Ba, ez dakite. Ez, deskansatu, ja iristen da momentu gazte zehala, ez da problemiko horretarako, baina gero deskanso hutsa. Begira, Javi, plaza bete ikusten dugu dagoeneko, pregoi hasteko oso gutxi geratzen da, batei hilak tente jartzen zaizkio, ez da, plaza horrela ikusita. Hemen ere, ematen duen aukera. Bueno, pregoia hasi da, Javi Izagirrezoa zu ere balkoira disfrutatzera, mila esker gurean izateagatik, eta ondo pasa inauteriak, bai? Zui ere, eta hemen gaude berriro, dena jende guztia imiteta daola Tolosara etortzeko, eta disfrutatzera, hori bai. Ba, pregoiarekin uzten zaituztegu, hortxe Tolosako inauterien pregoia. Lortu dugu gauze pare bat adostea. Lehenengoa, jakingo duzuenez, gure elkartean, 3 aldiz, amigos de lo ajenoren bisitariak izan ditugu. Eta bitan, topo egin dute gure sozio maitagarri batekin. Beraz, hemos decidido hacerles socios colaboradores y darles la llave de la sociedad para que no nos revienten más cerraduras. Bigarrena, zuziria botatzeak kriston zalantzak sortu dizkigu. Alde batetik, Kiotoko protokoloa bete nahi dugu. Beraz, ez ditugu CO2-en emisioak handitu nahi. Por otro lado, queremos también cumplir con las limitaciones acústicas puestas por la ley, para no molestar a los vecinos de alrededor del casino. Y cómo no, berria den hondakinen bilketa ondo kumplitu. Koetearen makila organikora bota. Papera zakarrontzi urdinera, ala errefusiara, polboraz zinginduta baitago. Eta karkaxa plastikoa denez zakarrontzi horira. Honen aurrean bi aukera ditugu. Una, dar comienzo a los carnavales con las chapas de la charanga. Eta bestea, zuek agintzen badiguzue, dena jasoko duzuela, eta dena behar den bezala botako duzuela, orduan beti bezala zuziria piztuko du. Esaten duzue dena jasoko duzuela? Ziur zaudete dena jasoko duzuela? Baina bestela, txapaz etorrikoa eta hemen txapakin hasiko gea, Zer nahi duzue? Txapak ala txupinazoa? Ez ondo aitzen, fuertego! Bueno, nire ustez, garbi gelditu da, denok beti bezala egin nahi duzuela. Orduan, Joakinekin batera, betiko aldarrikapenak egingo ditugu. Tolosarak, gora Tolosa! Gora! Gora inauteriak! Gora! Gora usteun gizten!
Tolosako inauteriak ze giro kalean, bueno, gazte jendea tope dena ematen, Tolosako inauteriak eta giro bikaina esan bezala, jendez gainezka plaza eta Inigo Asensio hor tartean ibiliko da, ez dakigu jendeak utziko duen mugitzen edo lekutxo bat egin gote dioten, baina Inigo, zer modu zaude, konta idaztu nola dago plaza une honetan? Bueno, giro bikaina dago hemen, nerea, dagoeneko mundu guztia erotuta, Kabialai korporaziokoek goxokiak bota dituzte, eta zuk, adibidez, goxoki asko jaso dituzu. Eta hori denak zuretzako dira edo igual lagunekin elkar banatzeko? Ez, netzako. Zuzanak? Bueno, eta ostegun gizena, gaur ikastolan ja arratsaldea jai hartuta, orain, zure deinerekin zer egiten da? Lagunekin jolastera joan, txistorra jan alduzue? Zotzen eta da bazkaltze. Txistorra jan alduzue? Baitare, eta orain txarangarekin salto egitea tokatuko da? Bai. Bueno, ba ez dizut denbora gehiago hartuko, ze txarangak alde egingo du, así que gorde horiek ondo eta bazoaz. Bueno, ba ikusen dezun erea. Ume guztiak goxoki bila, hemen norberak bere planak ditu, gaztenetatik helduenetara, eta bakoitzak bereari heltzen dio, baina azken finean guztiak umore honez eta alden era egokienean bere jai antolatzen dute. Bai, ondo, gaurra. Giro bikaina Tolosako kaletan zehar eta hasi besterik ez dira egin Tolosako inauteria. Gaur ostegun gizena eta datozen egunetan ere badakizu ez da, Tolosako kaleak barra izango direla, festa giroa edozein lekutan eta une honetan txupinaztotikan ja dagoeneko plazazarretik jendea ateratzen ari da pixkanaka, giroak jarraitzen duelako Tolosako kaletan zehar. Txarangak, musika edozein txokotan, orain tripa betetzeko unea da eta jende hasiko da, txistorra ematen dutelako leku askotan, beraz jendea mugitzen hasiko da eta pixkanaka giroa berotzen. Ikusten ez jendea balkoietan, jendea desiatzen, inauteriak hasi dira eta egun asko geratzen dira aurretikan, gaur ostegun gizena egun fuertea gainera, eta dakizuen bezalaxe egun potoloa Tolosarrentzat. Gaur arratsaldean giro bikaina izango da ere kaleetan zehar, goizean bakarrik ez, noski, egitaraua luzea eta zabala da, eta arratsalde partean badakizue beti bezala kale jirak, txarangekin, Zezen plazara kale jira eder hori ere egingo da arratsaldeko 4etan abiatuta, alde zarretika, Zezen plazaraino, 4:00 eta beti bezala gero zezenak. Inigo Asensio hor tartean dabil, jendearekin, gazteekin hitz egiten. Inigo, buzo berdez jantzitako mutil koskorrugari dituzu horri inguruan, ezta? Berdez jantzita dauzkagu. Bueno, gaztek, a ber, zuek nongotarrak zarete? Tolosakok. Eta gaur, non ikasten dezue? Gaur, jai dagoeneko. Bukatu da ikastola, aste betez edo. Noski. Bueno, eta zer moduz hasi da ostegun gizena? Ondo. Adrenalinakin. Zer ingo dezu zuek hemendik aurrera, txupinazoa bota dute, orain zer? Parranda! Azetxoa, ze bat parranda iteko zer? Hau pasa, hanbesteak gore ez, ez? Bai. Bueno, eta zer da gaurko planik egokien azuentzako? Txaranga, txoixoa jatea, zezenak? Eta gero barraketa jutea, ez da? Ondo pasa. Orduan, denetari guza ezaizue, bueno, zezenetan baten bat aterako da? Gaur ez, Bihar bigantza txikixego dia eta... Bihar bai. Ba ondo pasazazue eta gora inauteriak! Gora! Inigo hortxe geratuko da plazan, eta oraintxe ikusten dezun bezalaxe hortxe txorria, bizkar gainean hartuta hortxe mitiko irudi hori ez da, Tolosako kaletan ikustezak eguna. Bueno, dakizte, pertsonai ugari, gaur txilaba, beste batzuk buzoa jartzeko garaia da, baina badakizue dotore jantzi, eta zuen etxetan balin bazaduete zer egin ez dakizuela. Jakin gaur giro bikaina dagoela Tolosan, eguraldiak lagunduta gainera oraintxe une honetan eguzki ateratzen ari da, giro epela duzue, jendea disfrutatzen, beraz badakizue zuen etxean balin bazaduete. Zer egingo dut gaur? Gaur ostegun gizena Tolosan plan paregabea duzue. Eta gogoratu ere, sare sozialen bitartez gurekin bat egin dezakezuela. Tolosako udalaren webgunean gaude zuzenean, datozen egunetarako egitaragua ere azalduko dizuegu zen egun gehiagotan egongo gara, baina jakin ezazue Traola Tolosako inauteriak einekin, erabiliz bat egin dezakezuela, Facebooken, Twitterren, Instagramen denetan gaude.
beraz, atera zuen argazkia, grabatu bideoak, konta iguzue zer demonio egiten ari zareten Tolosako inauteri hauetan, eta hori esan dakoa, traola erabiliz, guk jarraituko dizuegu, begira, une honetan jendea ari da bere komentariak igotzen, eta batzuk irakurriko dizkizuet, asko txupinazoan egon dira, eta gora Tolosako inauteriak dio batek, Miriam Ararrek esaten du, inglesez dio no words to describe it, gora esaten du, gora Tolosako inauteriak hitzik gabe geratu zaigu. Tani 21ek hemen daude ondo pasatu gabe Tolosako inauteriak, gora Tolosa, gora ostegun gizen. Bueno, jendea kontentu, umoretsu, ezin beste modu batean izan, Tolosako inauteriak horretarako bai dira, bai? Ongi pasatzeko, eta Tani 21ek esan duen bezala, ongi pasatu gabe. Gogoratu, ostegun gizena, gaur dala, ostegun gizena, bihar ostirala, larunbata, igandean berriz ere hementxe izango garela, zuzenean, Tolosara gerturatu ezin duzuenok, jarraitzeko modua duzu, Tolosako udalaren webgunaren bitartez, zuzenean hementxe duzu gurekin zita, eta esan bezala, egun gehiagotan ere egongo gara, eta hementxe jarraipena egingo dugula gaur bezalaxe. Txupinazoan egon gara, hasi dira Tolosako inauteriak, eta giro ikaina ikusten duzu urtero bezala, baina aurtengoak egia esan giro ezin hobean eguzkia azaldu zaigulako, beraz eguraldiak tregua pixka bat eman digu, giro epela, beraz gehiago nahi duzu. Eta zaitezte Tolosara, eta disfrutatu zegu, hemendik aterata, hemendik bukatzen dugunean berriz ere kalean murginduko gara. Ez dakit inigo, kalean aurkitzen den norbait ote duen, ze demontre ote dabilen, hortik aldabil, inigo, kaixo, hortik zabitz, ala ez? Hemen nabil nerea, dagoeneko plaza lasaitzen, ustutzen hasia da. Txarangak bere atzetik daramatza inauteritako animoak, inauteritako umore guzti hori, eta poliki-polikia ustutzen du. Hala eta guztiz ere hemen beti dago jendea, beti dago, oraindik ere udaletxearen plaza hau, plaza zaharra hau guztiari uko egiten diona, eta batzuk gaztenak hemen inguruan ditut. Kaixo Hirukote? Kaixo! Zer moduz, nolako izan da txupinazoa? Ona! Bai, salto egin dezue? Bai! Baina nahikoa egin dezue salto? Bai! Nola baietze, ez? Orainik festa hasi berri besterik ez da? Orain egokituko da momentua txarangaren atzetik joateko, ez da? Bai! Bueno, eta zuek ikustagun zer da inauteritatik gehien gustatzen zaizuena? Eskiatzea joatea! Eskiatzea joatea, zein inauteri zalea tokatu zaigun hau? Zu eskiatzea altzoaz ba? Bai! Eta zuek ez? Gu mozorrotzea. Bale, mozorrotzea da gehien gustatzen zaizuena. Bai. Eta zein da zuen mozorroa, batzutan hau ezin dela kontatu, baina niri kontatu inorrek ez duela jakingo. Igandean adibidez, zertaz mozorrotuko zarete? Bakeroz. Biak bakeroz? Bai. Eta astelenerako? Ez dakigu. Oraindik ez dakizue? Ni bai, ni sukaldariz. Sukaldariz. Hau da bai, eskiatzea doa. Zu eskiatzea altzoaz? Bai. Bai. Hainatzenekin izan marko dugu, hori ez da ondo inauterietan Tolosan geratu beharra dago. Bueno, neskiak eta mutilak ondo pasa, eta orain txarangaren atzetik saltora. Bai. Gora inauteriak! Gora! Ikusten duzu nerea, men giroa bizi-bizi oraindik ere badira plazari heltzen diotenek. Inigo, eskerrik asko giroa bizi-bizi. Bueno, gogoratu nahi dizuet, lehiaketa bat ere martxan jarri dugula, eta zuek parte har dezakezue. Galtzaundi ezagutzen aldezue. Galtzaundi Tolosako inauterietako pertsonaia mitikoa, denongatik ezaguna, bueno, kantangatik gehien bat askok ezagutuko duzue, baina jakin ezazue, lehiaketa bat abian jarri dugula, Galtzaundi pertsonaia Tolosako kaleetan zehar ibiliko baita. Bai ondo entzun duzue, Tolosako pertsonaia hortxe ibiliko da, Tolosako kaleetan barrena, eta zer egin behar duzue? Bueno, oso erresa. Pertsonaia hau bilatu. Horixe, besterik ez okerrez banago, igandean eta astelenean zehar ibiliko da Tolosako kaleetatik zehar, eta zuen lana horixe izango da, berarekin topo egitea. Zer egin behar duzue jarraian lehiaketan parte hartzeko? Bueno, oso erresa. Mugikorra denok duzuna, edo argazki kamera digitala nahi duzuena, hartu eta selfie bat atera Galtzaundirekin. Bai, bueno, selfie bat edo beste batek argazki batekin alba dizue, horixe Galtzaundirekin argazki atera frogatzeko topatu duzuela, eta Tolosako inauteriak traola erabili zuen argazkia sare sozialetara igo. Behin sare sozialetara igota, zozketa bat egingo da, eta zuzenean, asteartean, hemen sariak banatuko ditugu. Galtzaundi lehiaketa beraz,
animatu zaitezte, Traola Tolosako inauteriak erabiliz, eta Galtzaundirekin, topatzen baldin baduzue, argazkiak eta. Eta ikusten duzue, giro bikaina plaza pixkat ustu da. Dagoeneko pixkat plaza gustatzen ari da, eta datozen egunetan giro bikaina izango da Tolosako kaleetan zehar. Lehen aipatu dizuet Galtzaundi lehiaketa, Galtzaundi pertsonaia aurkitu behar duzuela, eta hementxe duzue bideo honetan, pixka bat gehiago, Galtzaundiren inguruan pistatxo bat emango dizuegu gainera, begira. Bueno, en realidad nace un poco porque tradicionalmente en el Tolosa de la posguerra lo que era normal era que lo que se hacía era que se elegía una reina de carnaval, ¿no? Y esa es la que salía al finalizar la tamborrada de sábado regular, la carroza iba a lo último, cerrando la tamborrada. Entonces llega un momento que el ayuntamiento del momento considera que eso ya está, digamos, que pertenece a otros tiempos, y lo que nos proponen es cuál es la alternativa para que el final de la tamborrada tenga un final que recuerde al carnaval, qué se puede hacer. Y ellos nos proponen hacer una figura sobre el Galtzaundi. Y en aquel momento, Iñaki Epelde y yo, que éramos íntimos amigos, pues propusimos la figura del Galtzaundi, que era la figura prototípica de un tolosarra muy carnavalero, tenía las connotaciones de Ramos de Azcárate en la pieza de carnaval con la letra más bonita. Nos parecía un personaje que pasabas un poco de ese mundo de la reina y esto a un personaje popular, carnavalero, etc., ¿no? Luego, bueno, la forma que le dimos fue un poco como alguien que está saltando una charanga, ¿no? Para darle un dinamismo, ¿no? Finalmente pensamos qué traje ponerle, y yo me acuerdo que le dije a Iñaki, mira, mi abuelo era muy carnavalero y como tenía comercio de ropa, eso siempre salía muy así. Entonces, bueno, vimos fotos, entonces le vestimos con los trajes del abuelo, digamos, ¿no? Y ese muñeco, esa figura, es la que sale ahora cerrando la tamborrada del sábado regular. Ikusi duzue, pistatxo bat eman dizuegu, beraz orain topatzeko garaian ez duzute imesteko lana izango. Gogoratu lehiaketan sari potoloak, 3 bale dituzue Tolosa Ankoren eskutikan, xoxak, oixe, Tolosako dendetan gastatzeko baleak, 50 euroko 2 bale eta 100 euroko bat. Beraz animatu zaitezte eta gogoratu Traola Tolosako inauteriak erabiliz, igo Galtzaundi topatzen bali moduzue, zuen argazkia edo selfia. Esan bezala, txupinazoa, jendea hasi da mugitzen, kaletatik barrena murgiltzen Tolosako inauterietako giro horretan, eta Inigo Asensio kalean aurkitzen denez, konta iguzu Inigo nola doan giroa hortikan? Beno, Nerea, hemen plazan dagoeneko ikusten duzun bezala gauzak normaltasunari helduz edo, poliki-poliki plaza usutzen doa eta aldezarreko beste kaleek hartuko dute lekukoa protagonismo horri dagokionez. Txarengentzako txanda eta bakoitzak bere plana izaten du gaurkoan, nik ere badun Nerea, eta zure baimenarekin agur esateko ordua iristein nahi behintzat, eta agian zurire bai, beraz, banoa oso ongizenaz gozatzean Nerea, eta igandean hemen, leku berdin hontan, plaza zaharrean, goizeko 8 alorden gutxietan elkarra izango gara berriro, dienaren kontakizun horri heltzeko, beraz, horixe, igandera arte guri ikusentzule hoi, eta baita zuri eraberean. Eskerrik asko Inigo, eta ondo pasazuk ere, esan bezala igandean dugu urrengo zita, zuzenketatxo bat, Galtzaundiko lehiaketarako 2 bale, 3 esan dut, pasa egin naiz, baina 2 bale izango dira, eta guztiz ere, sari bikainak dira, beraz, animatuz daitezte. Esan bezala, hasi dira 2015ko Tolosako inauteriak, beraz, egun luzea geratzen zaigu gaurkoa, eta baita datozen egunak ere disfrutatzeko badakizue Tolosan izango garela, zuzeneko konexioa aurrengoa igandean egingo dugu, hementxe izango gara, Inigo eta biok, gaur bezalaxe, zuei zuzenean Tolosako inauterietan gertatzen denaren guztiaren berri emateko. Beraz, berriz ere bat egitea espero dugu gurekin, eta besterik ez gure partetik, ondo pasa, Tolosako kaletan barrena ikusiko gara, txarangan, zezenetan edo zeintxukotan antxe izango baikara disfrutatzen, ondo pasa, eta haupa Tolosako inauteriak. Aio, igandera arte!